guztioi, zerbait esateagatik. Gero ahaztu ingo zait eta ahaztu baino lehen aurreko egunetan hemen izan direnen izenean esan diate eskerrak emateko antolakuntzako kideei, horren eguraldi petralarekin horren giro goxoa lortu duzuelako karpape honetan. Iparraego elkartea gaurtengorako antolatu dituen mahai inguruen artean hirugarrena da hau. Hirugarrena eta azkena gaurkoa. Nik esan gabe dakizue Katalunia hartu duela izpide aurtengo ekitaldiak eta elkarri begira jarri dituela Katalunia eta Euskal Herria, Euskal Herria eta Katalunia. Astelenean Kataluniako alderdi politikoen ordezkaritza bat izan zen hemen, atzo asteartea Kataluniako herri mugimenduetako ordezkariak izan zian hemen, baino elkarri begira jartzeko bi alde behar dira. Orduan Euskal Herriko ordezkarien iritziak jakitea falta da. Haien kezkak, haien hausnarketak, eta helburu horrekin antolatu da hirugarren mahai inguru hau. Mahaiaren bueltan 4 lagun. 2 alderdi abertzale nagusietako ordezkariak, Ipar Euskal Herriko koalizio edo mugimendu bateko kide bat, eta Euskal Herriko herri mugimendu bateko beste ordezkari bat. Luke Uribe Etxeberria EAJ-ko kidea da, Beterrira bizitzera joandako goierritarra, lehen esan diot, bageala 2. Beasainen jaio eta Asteasun bizi dela, alegia. Informazio zientzietan lizentziatua, Europako ikasketetan eta Europako zuzenbidean diplomatua, hainbat master egindakoa da, enpresa munduarekin lotuta. Bruselan Jaurlaritzaren bulegoan aritutakoa, eta gaur egun legebiltzarkidea Gasteizen, ongi etorri, Luke. Fernando Barrena, haren aldamenean, sortuko kidea eta bozeramailea, iruindarra, berrioztarra, nafarra, itzultzailea eta politikaria. HBren Mahai Nazionaleko kide izandakoa da Fernando, Nafarroako parlamentari izandakoa da Fernando, Euskal Herritarrok alderditik. Eta batzuk legez kanporatu ala sortzen joandako Ezker Abertzaleko beste zenbait alderdi eta sigletako kide izandakoa ere bai. Azken urte eta hilabeteetan, Fernandoren izena eta segurarena elkarrekin lotuta izan dira, dakizuen bezala 0408 sumarioko auzipetua izan dalako Fernando, alegia segurako operazioan atxilotuetako bat, eta hemen zaudeten on batzuk oso ondo dakizuenez, berriki amaitu den auzia. Eta zue bio jakiteko biak 1975koak zarete, kintoak. Iker Elizalde Euskal Herria Bai koalizioko edo mugimenduko kidea da, Hendaiako auzapezordea eta han jaiotakoa 1978an. Udalbiltzako zuzendaritzako kide ere izandakoa da, eta esan den bezala Euskal Herria Bai koaliziokoa. Dakizuenez, Euskal Herria Bai abertzalen batasunak sortuk eta Eusko Alkartasunak osatutako koalizioa da. Gu koalizioa deitzen diogu errezagoa dalako guretzat, baina egia da 2014ko abendutik mugimendu iraunkor gisa ari dela lanean Ipar Euskal Herrian. Ongi etorri Iker, gaur esan dit, lehenengo aldia duela seguran. Eta haren aldamenean Angelo Jarbide, gure eskudago mugimenduko kide eta bozeramailea. Aldameneko herrian bizi den Beasaindarra, Beasaindar Idiazabalda hartua, ikaskidea eta laguna, kosetxa honekoa, 74koa. Eta ni Eneko Iztegiria Aspatza handiko Javierren seme zaharrena. Eta elkarri begira jarri behar ditugunez Katalunia eta Euskal Herria, jakin nahi nuke lehenengo zein den Katalunian gertatzen eta gertatuko denari buruzko zuen lehenengo begirada. Kataluniari begirada, gero etxera etorreko gara, baina lehenengoan Kataluniari begirada, Luke Uribe Etxeberria hasita. Maten du bertxotarako gaia jartzen den izela. Bai, entzuten da, eza? Bueno, lehenik eta behin iparra egoa elkarteari
nire eskerrak, gonbite hau luzatzeagatik, eta, gustu handiz honea etorri, eta zuen artean pixkate izateko eta egoteko. Komentatu duen bezala, gaina ez zait oso ez ezaguna egiten inguru hau, izan ere ni Beasaindarra naiz, eta, behar bada San Juanetako festetan gutxienik etortzen nintzen, segurara. Herri politia oso gainea. Harira, nola ikusten dugun? Euskal Alderdi Jeltzaleen partetik simpatia handiz, errespetuz, eta berotasunez ikusten ari gara Katalunian abiatu den prozes izeneko delako hori. Gogoratu beharra dago prozes hori, ni behintzet kokapena, abia puntua, oso atzera jungabe, nik 2003an jarriko nukela, 2003ko azaroan hauteskundek zeuden Katalunian, eta mitin nagusi batetan, Maragall, zan sozialisten hautagaia, Zapatero jauna, oraindik anetzan Espainiako gobernuaren presidente, publikoki esan zuen eta esan zion Maragalli, Kataluniako parlamentuak erabakiko zuena, errespetatu egingo zuela eta errespetarazi egingo zuela. Hor, dago, nire ustetan, abia puntua, gero esango dudan arrazoi batengatik. Hortikan aurrea, 2003tik aurrera, kronologia egin dezakegu, Maragall irabazi zituen hauteskundek, estatut berria jarri zen abian, PSOEk Santillanako deklarazioa edo adierazpena onartu zuen, gero orain dela urte gutxi Granadako adierazpena onartu zuen, beste pixkat estatuko lurraldetasuna buruz, nola antolatu eta bar. Etorri zan, dezepzioa, Montilla etorri zan, baina nik hor pixkat labur bilduz hartuko nituzke Maragallek esan zituen hitzak. Bere ustetan, konfiantza bazuen, jarri zuen, PSOErengan, estatu federal bat egituratzeko bidean, baina berak aitortu zuen, eta horren ondorioz baita ere bere ibilbidea ulertu daiteke, federalismoa edo federalismo eskema, ez zuela porrot egin, ez dakit Madrilen, ez dakit zer nolako indar, ezkutuko indar batzuen gaitik, baizik eta bere etxean, hau da PSOEren barruan, onartu ez zutelako. Eta hortikan etorri zen bere dezepzioa, eta, gero ezagutu izan ditugun beste hainbat eta hainbat gertakizun, ezta? Baina, berriro diot, 2003an hasi zen. Eta guk, zera ikusten dugu, diodan bezala simpatiaz, berotasunez, errespetuz, baita ere, uste dugulako azken batean oinarrian, eta hori oso importantea da, eta asko da, erabat ados gaudela. Hau da, uste dugu, bai Katalunian eta bai Euskadi Euskal Herrian, gehiengo batek argi eta garbi pentsatzen duela, bat, herri bat garela, bi, horren ondorioz sujetu politiko bat garela, eta horren ondorioz geure etorkizuna era librean, demokratikoan eta baketsuan erabakitzeko eskubidea daukagula. Eta hori da guk Kataluniarekin partekatzen duguna. Gero, diferentzi batzuk badaude, bai, esan diote, ni asko enroiatzen naizela eta barkatu, mozera zoaz. Gero, diferentzien buruz, eta onuntza begira jartzen garenean horiek aztertuko ditugu. Bai, orduan, parekotasuna hori da, eta ni beste parekotasun bat baita ere zehatuko nuke. Eta da, geopolitikoki nun gauden kokatuta, eta da, Estatu Espainolean. Esan nahi dut honekin, aurrean daukagula, Madrilgo gobernua, edo beste erabatea esan da, Katalunia edota Euskadi Euskal Herria ez dagoela, eta ulertuko duzue berehala, Britainia handian. Hau da, Espainiako gobernuak, bere talante demokratikoa oso eskasa dela, edo alderatuz, ez da, esate baterako eta labur bilduz, Cameronek dauken talante demokratikoa.
Hori da, Fernando. Arratsalde-on guztioi, eta lehenik eta behin eskerrik asko Iparregoa igoari gonbidapen hau luzatzeagatik, ez? Plazerra da eta gainera harriduraz esan behar dut, ari ginen komentatzen, ez? Meritu handia daukazue, gaur bezalako asteazken buduzuri baten honia hurbildu eta eguraldi honekin guri entzuten horrexeita bateko. Eskerrak zuei. Bueno, guk ezker abertzaletik azkeneko urte hauetan interes bereziz aigea jarraitzen Katalunian gertatzen ari den guztia, ez? Asko daukagulako amankomunean. Herrien askapenerako bide luzeetan bakoitzak ibilbide desberdinak izaten ditu, ez? Eta bide horiek ez dira inoiz linealak izaten, ez? Ez da abiadura bat hartu eta horrela mantendu goraka helburuak lortu arte, batzutan izaten dira gora eta gero beraldiak, olako aran eremuak ere zeharkatu egiten dira, eta, bueno, nik uste dut horrela lortu daitekela, orain urte batzuk katalanek onera begiratzen zutela gauzak nola egiten genituen eta nola genuen kokatuta prozesu soberanista, eta zirkustantzia desberdinengatik, nik uste dut hortaz eritze egingo dugula, beraiek ematen duenez ez, jende askok komentatzen digu horrela, aurrea hartu egin digute azkeneko urte hauetan, ez? Nik esango nuke antzekotasunak handiak direla. Biak gara lurraldetasuna ukatuta daukagun bi herri, hori oso importantea da. Seguruenez jardunaldi hauetan, ez bakarrik gaur, aurreko egunetan, arituko ziren ponenteak hitz egiten gehien bat Kataluniari buruz, baina ezin dugu ahaztu Katalunia dala Països Catalansen baitan dagoen errealitate bat, eta hor Euskal Herrian bezala, gertatu eginda arrazoi politiko, historiko eta ezberdinen ondorioz lurraldetasun hori ukatua izan dela, ez? Eta nik uste dut, nahiz eta lurraldetasuna esango nukenik modu desberdinez, ez? Ulertzen dugula han eta hemen, batzutan hala beharrez, horrek, nik uste dut antza gordetzen duela gure egoerarekin. Eta gero bigarrenik, Lukek esan duen bezala, konpartitzen dugu etxai bat, edo etxai hitza fuertegia irutzen baldin bazaizue, esan genezake biok herri katalanak eta euskal herritarrok zoritxar bat konpartitzen dugula. Eta da, hain zuzen, gure gainean, guri hitza eta erabakia ukatzen digun marko politiko berdina daukagula gainetik, ez? Marko politiko espainola, konstituzio espainiarrarena. Eta zoritxarra esaten nuen, hain zuzen ez gaudelako hitz egiten estatu demokratiko batetaz, edo bintzat kultura demokratiko luze eta sakon bat daukan estatu batetaz, baizik eta demokrazia oso modu sui generis ulertzen duen estatu batetaz eta arazorik ez daukana bere baitan dauzkan herriei horrelako gutxieneko demokratiko bat ukatzeko, ez? Zentzu horretan nik uste dut hemen euskal herritarrok sujetu bat osatzen dugula eta geure etorkizuna libreki eta inongo injerentziarik gabe erabakitzeko eskubidea daukagula uste dugun guztiok, nahiaz eta erantzunkizunaz beharra daukagula pendiente egoteko, oso erne egoteko Katalunian zer gertatzen ari den. Nik ez daukat inongo zalantzarik eta Kataluniara joaten garen bakoitzean, hango eragile politikoekin harremanak izatera, gauza bera esaten diegu. Ara ez gara joaten bakarrik gauzak nola dauden jakiteko eta beraiekiko elkartasuna adierazteko, baizik eta guk guztiz interes gurekoia daukagulako. Guzti hor gaude, marko politiko hori apurtzeko kapaza izango den lehenengo herria, momentu honetan ematen du Katalunia izango dela, auskalo gauzak eta zenolako norabide hartuko duten etorkizunean, ez? Esan dudan bezala gauzak ez direlako linealak prozesu hauetan, baina nizi hor naiz, marko hori apurtzen edo apurtzea lortuko duen lehenengo herriak atea irekita utziko diola urrengo etorriko denari, ez? Beraz, Kataluniari begiratzen diogunean, interes handiz begiratzen dugu, elkartasun ikuspuntu batetik ere begiratzen dugu guk munduko herri guztientzako
askatasun mailarik handiena desiatzen dugulako, eta hori da inongo zalantzarik gabe independentzia. Inor ez da jaio, ez pertsonarik, ez herririk mundu honetan beste inoren menpeko izateko, hori oso nabarmena da, baino esaten nuen bezala ere begiratzen dugu interes egoista izugarriarekin. Hain zuzen, badakigulako, bai Kataluniaren zein Euskal Herriaren interesak, lehen esaten nuen norabide horretan, elkar lotuta daudela erabat. Sondo, Iker, Ipar Euskal Herritik. Gabon denei, lehenik nahi uke egin apuntetxo bat Euskal Herria bairi buruz. Esateko koalizio bezala sortu zela, hiru alderdien artean, baina gaur egun autua eginda mugimendu politiko bat izaiteko, eta gaur egun mugimendu politiko horrek biltzen ditu bere baitan ezkertiar eta abertzale sentitzen diren guztiak. Eta gaur egun EH bai Ipar Euskal Herriko hirugarren indar politikoa dugu. Kataluniari buruz, nik uste Ipar Euskal Herrian pixkat urrunagotik bizi izan dugu prozesu hori. Ipar Euskal Herria zaina izenean da jendartean, baina bai ezkertiar eta abertzale gisa segitu izan dugula, eta segitu izan dugu ilusioz erakusten ari delakotz Europan herri berri batzuk sortzea posible dela. Askotan esan izan zaigu Europa ezin zela mugitu, eta bai Katalunia eta baita ere Eskoziako adibideak hartuta, hor ikusten nahi da, Europaren konfigurazio bera aldatzeko aukera badela. Eta gero, nik distantziak mantenduz, esango nuke Ipar Euskal Herria momentu honetan, Katalunian bizitzen ari den momentua, ez prozesua bera, baina distantziak mantenduz, iruditzen zai Ipar Euskal Herrian lortu dugula azken finean, ez izaitea mugimendu politiko bat edo mugimendu politiko batzuk estatuen kontra, baizik eta jendartea, Ipar Euskal Herriko jendartea, Euskal Herria, azken finean, estatuaren aintzinean jarri dena, esateko hemen behar dugu, eta gero uste dut hortaz arituko garela luzeago, hemen behar dugu ezagupena. Eta guk nahi dugu ezagupen hori erabaki nolako izanen den. Gero ikusiko duzu ez da guztiz horrela gertatzen ari, baina bai ni azpimarratuko nuke hori. Ipar Euskal Herria momentu honetan jendarte oso zabal bat aldarrikatzen ari dela Ipar Euskal Herriarentzat instituzio bat. Atxaldeon, lehenbizi eskerrik asko gonbidatzeatik. Aipatu ez duen bezala Euskal Herria Katalunia elkarri begira, eta Fernandok esan duen bezala garai baten beraiak zeuden guri begira eta hoen gu jarria beraien begira, ezta? Garai diferentetan. Nik usten dut Kataluniako prozesua dala prozesu eredugarri batez bakarrik Euskal Herrientzako, baizik eta mundu mailako eredua bihurtu dela Kataluniako prozesue. Eta batez ere Kataluniako prozesun motorra edo oinarri ez, dala herritarrak. Nola guk ezagutzen ginuzten jende katalan epeloik nola denbora gutxin nola berotu dien, ezta? Nola herritarren ahalduntze hori noaino emandan, ezta? Arrokiri gabe, baina arrotasunez, pausoak eman ala, ikusi ala, sentitu ala nola herri batek nolako jarrera barneratu duen, ezta? Zergatik, hau ez da fede kontu bat, hau ez da protagonistak izan gintezkela esan eta barneratzen den gauz bat. Pausoak eman ala, ikusi ala, sentitu ala, barneratzen den jarrera bada. Eta hori ikusi da Katalunia nola, era orokor baten, nola herritarrak sentitzen dien beraia etorkizuneko protagonistak. Eta nik usten dut hori dela, nire ustez, Kataluniako prozesuko altxorrik haundina eta nola ez, Euskal Herritarrontzako ikasgai haundi bat. Horri lotuta, goatzen naiz, Eskoziko prozesue izan zanen, eta Eskoziko erreferendune izan zanen, nola betire bauko egun aitzakin bat, ez pausoik emateko askotan, ez da? Eta Eskoziko prozesu izan zanen, nola hemen jende askok esaten zuen, karo, baina normala da, eskean
Cameron bat daukie erresuma batun, eta hemen Rajoy bat daukagu. Eta han Alex Salmon bat dago, eta hemen ez dakit Urkullu edo beste bat daukagu, ez da? Beti ordezkaringan jartzen gendun Eskoziko prozesun lupa guzti, ez da? Eta nik usten dut Eskozian ere bai, eta generalen gertatzen dela gure ordezkarik ordezkatun jarreraren islada izaten da, ez da? Eta okerra handi bat, zergatik prozesu bat ordezkarin jarrerangan bakarrik ikusiko bagenduke hankamoz gehatuko gineke. Eta hemen gure ordezkarin jarrera ez bali mazitzaigun gustatzen, alperrik ez dakit, baino ez gendun osatasun baten egingo, aber ze beste ordezkarik osatuko luken gu nahiko genduken jarrera hori, ez da. Eta esatuko gure eskuagotik sortu ginenen, astapenetetik esaten gendun, gure jarrera guk zer egin dezakegun herritarrak ikusten jarri dezagun, ez dezagun lupa jarri gure ordezkarin jarreratan, baizik eta guk zer egiten nahi gehan, zer eta gure jarrera aldatzen bale badu gure ordezkaringan jarrera hori isladatuko da ezin daiteken bezala, ez da? Eta hori utopi bat izango alitz bezala askotan aipatu izan zen, ez da? Bueno, Katalunia zerbait demostratu balin badu, da hori ez dela utopi bat. Zeren eta gaur egun dauden ordezkari politiko Katalunian, gehien bat atzo zeuden berdinek die. Baino, diferentzi txiki batekin, ez da? Jarrera bat, beste jarrera dutela, ez da? Eta zergatik, herritarrak beste jarrera bat barneratu dutelako, eta zu ordezkari batzun, ordezkari izan nahi balen badezu, jarrera hori duten ordezkatu batzun, ordezkari izan nahi balen badezu, nahi eta nahi ez jarrera hori barneratu egin behar dezu, ez da? Eta hori izan da, Katalunian netzako, Kataluniako herritarren, Kataluniako motorren, erakustaldik haundina. Eta zenbatekoa izan dan, herritarroien determinazioa eta sinismena beraien etorkizuna, beraien esku dagola, ez da? Zergatik ez da bakarrik beraien ordezkarik ia jarrera hori barrenatu dutela, baizik eta Espainiako gizartearen ia irudikatzea iritsi die, Espainiako gizartek ia irudikatu do Kataluniako afera, katalanek erabakita bukatuko dela, ez da? Hau da, Katalanian etorkizuna katalanek erabakiko dutela, ez da? Hori da niretzako erakustaldi ikaundina, herri bat ahaldunduta zenbateko gaitasuna daukan bere ingurune guztie kutsatzeko eta ilusionatzeko, ez da? Angeleko ordezkariak aipatzen ditu, hemen bi alderdi abertzale nagusietako ordezkariak badaude, etor gaitezen gurera. Hango analisiari buruz gutxi asko ia denok ados gaude. Orduan, goazen hitz egitea hemen aurrera egiten uzten ez diguten korapioiek zein dian. Luke, Fernando, guaingoan zuei bideratzea izkizuet galderak. Konturatuko zate, mailan oso jende ezberdina daukagula. Batetik daukagu alderdietako ordezkariak, bestetik mugimendu bateko ordezkariak, beste mugimendu bateko ordezkariak. Orduan ez da erresa ari bati tiraka denak zentzu berean aritzea. Orduan, pixka blokeka jungo gea, Iker hemen dagoela baliatuz gero Ipar Euskal Herriari buruz hitz egingo dugu, Angel hemen dagoela baliatuz gero gure esku dagoren formulari buruz hitz egingo dugu, fenomenoari buruz hitz egingo dugu. Baina guain alderdietara jatxita, zein dira korapioak, nun daude adosguneak, nun ez daude, Luke? Bai, nik uste dut, lehen aipatu dut behar bada igual zer nolako diferentziak ditugun gaur egun Kataluniako prozesuarekin, hori aipatuta agian horrek erantzun dezakelazuk egiten diguzun galderari. Fernandok ondo zion, eta nik uste dut sensazio hori oso zabalduta dagola, abertzaleon artean. Katalunia gurekin alderatuz, bi edo hiru pauso aurretik doazela. Baina, Fernando baita ere esan duen bezala, izan dira beste garai batzuk, non Kataluniatik guri begira egon diran. Nik hortan ez nuke dramatizatuko. Nire ustetan, oinarria berdintxua da, eta nik ez nitzateke halako ansiedade batean sartuko hau lasterketa bat izango balitz bezala.
Orduan, oinarria eta printzipio batzuk mantentzen ditugun heinean, nik uste dut, ez nau estrategikoki eta ikuspuntu zabal bat eukita, hainbeste kezkatzen, orain, ez dakit, Katalunia, lasterketa, kakotxartean, horretan, gu baino 3 pauso aurreago daudela. Nik uste dut, alde batetik, guk, esate baterako, gure esku dago bezala, egiten duen bezala, behin eta berriro aldarrikatu eta mantendu behar dugu printzipioiek, herri bat garela, sujetu politikoa eta erabakitzeko eskubidea daukagula, eta gero, begibistan dago, geure une zehatzetako estrategiak desberdinak direla, momentu honetan. Zergaitik, momentuak, gizarte bakoitzek, herri bakoitzek, bere momentuak izaten dituelako. Horixe da. Beste diferentzi pare bat nik aipatuko nituzke, lehen parekotasunak eta netzat horiek oso importantea dira. Eta, Katalunian ez bezala hemen, violentzia izan dugula. Oain dela 4 urte, eta erabaki zuen, behin betiko ustea, baina, oraindikan nik uste dut, hortxe daudela, violentzia horren ondorioak eta konpontzeke. Bigarren, baita ere, ezin uka, ezker abertzalea eta Eusko Alderdi Jeltzalearen artean, 30-35 urteetan edo 40 urteetan, estrategi desberdinak izan ditugula. Estrategi desberdinak, eta nik esango nuke, areta gehiago, talka egin dutela. Nik uste zintzotasunez hori aitortu beharra daukagu. Talka egin dute. Orduan, konfidantza baita ere, neurri zabal batean, galdu egin dugu, eta zentzu horretan, ez dakit, pixka-pixkanaka, ez dakit ze abiadurarekin, baina konfidantza hori errekuperatzen jun behar gara. Zeren nik, dagoeneko esaten dut, halako prozesu bat Euskal Herrian aurrera ateratzeko, nire ustetan ezinbestekoa da, Eusko Alderdi Jeltzalea eta Ezker Abertzalearen arteko akordio minimo bat. Hori nik garbi dauket. Baina ez pentsa Katalunian, gero bigarren diferentzia, hemen gizartearen mobilizazioa. Ez dago. Nik uste Angelo Jarbidek eta gure esku dago eta hemen parte hartzen duzuenak, miresgarria da. Eta, sokan egon ginen, ni izan nintzen, esate baterako aurreko urtean, ni izan nintzen Bartzelonako, Kataluniako diadan. Eta enbidia izan nuen, 1 milioi o 2 milioi pertsona kaleetan, beraien naziotasuna aldarrikatuz. Guk momentu hori ezari gara bizitzen. Horrek ez du esan nahi, kontuz, Euskal gizarteari galdetzen balin bat diogu eta horregaitik kontzientzia mailan etengabeko lana egin behar dugu, galdetzen balin bat diogu, aizu, pentsatzea alduzu Euskaldunok herri bat osatzen dugula eta horren ondorioz erabakitzeko eskubidea daukagula, ni ziur naiz, 80%an baiezkoa emango zutela. Katalunian bezala. Gero, beste kuestio batzuk jarri daitezke mahai gainean, erreferenduna, independentzia eta bar. Baina oinarrizko printzipio hori, nik ziur naiz, hemen Euskal gizarteak 80%an baiezkoa esaten diola. Eta eskarmentua badaukagu. Esate baterako, Eusko Legebiltzarrean 2004ko abenduaren 30ean onartu genuenean estatuto berria, edota 2008ko konsulta legea, ekainean, ni privilegiatu bat, zean nintzen botoia sakatuz, inkestake bazeuden, eta 85% esate zuten gauza berbera. Beraz, baina, aitortu beharra dago, ez daukagula pixkak gizartea mobilizatuta. Gero bestetik, baita ere, eta bukatzen dute, han alderdi politikoen artean akordioak etzian duela, nik kokatu dut, zeneretzat hor dago, 2003an abian jartzen da prozesu hau. Etziren bere ala jarri ados, Gogoratu beharra dago, 2003an Maragalek irabazi zuela eta
Tineleko akordioaren eskutik tripartito bat osatu zuela RC eta Iniziatiba per Kataluniarekin. Eta ziu, kanpoan gelditu zela, naiz eta hauteskundek irabazi. Gero Montilla etorri zan. Eta orain dela gutxi kakotxa artean ari dira Eskerra Republikana eta Konbergentzia gobernuan aman komunean. Orain dela gutxi. Beraz, hor baita ere, esan nahi dut, perspektibakin pixkat begiratu beharra dago. Eta gero baita ere, oso miresgarria da, eta guri falta zaigu, eta falta zitzaigun estatuto berria zeatu genuenean, onartu genuenean, edo konsulta legea onartu genuenean. Nik esaten dut, 2008ko abenduaren 30ean estatuto berria onartu genuenean, Eusko Legebiltzarraren kanpoaldean 10.000 pertsona baleude, benetan hori gauza, nik uste, garbia dela neurtzeko gizartearen berotasuna edo atxikimendua, berotasuna esango nuke, atxikimendua bai, berotasuna nola dagoen. Baina Katalunian baita ere, mugimendu soziala, Angelek aipatu duena, etzan 2003an abian jarri, Lehendabiziko manifestazio erraldoia izan zen 2010ko uztailean. Beraz, duela 5 urte, eta oso importantea da, oso importantea da. Baina, gauzak bere lekuan jartzeko, behar bada ez dramatizatzeko, Kataluniari begira, ados nago Fernandorekin, ate bat irikitzen dute, irikitzen ez badute gure, ez dakit, kontzientzia ez da behera jaitsiko, izan ditzazke, estrategikoki, ondorio batzuk, baina, Katalunia aurrera ateratze ez badute beraien proiektua, nik abertzale izaten jarraituko, beraz, guzti hori ez dramatizatu, geure ritmoa daukagu, oinarrian printzipio berbera, adostasunak falta dira, bidea egiten ari gara, estrategi desberdina, baino perspektiba historiko batekin ikusita, ni ez nago kezkatuta baldin eta, gure esku dago bezalako elkarteak eta gero jendean norberak, lantzen balin badu, kontzientzia hori printzipio demokratikoa. Hau da, herri bat gara, eta herri bat garenez, geure etorkizuna erabakitzeko eskubidea daukagu. Eta gero, asmatuko dugu, eta geure lana izango da akordio minimoietara iristeko, ez da, Fernando? Beak, emate izu ditza, lehen aipatzen zen itun zirkunstantzia ezberdinak daudela, Fernando. Bai, azkenean honek suposatzen du erantzutea hainbestetan planteatzen zaigun galderari, ez? Jende askok lehen aipatu dugun egoera ezberdintasun horretatik luzatzen duen galdera, ez? Zergatik izaten ari da posible Katalunian eta ez momentu honetan Euskal Herrian. Nik sobera luze jo gabe aipatuko nituzke bizpahiru gauza. Nik uste dut, Lukek ere aipatu du, nire ustez lehenengo zirkunstantzietako bat da bake prozesu bat martxan jartzeko daukagun behar hemen Euskal Herrian. Edo beste modu bat ez esan da, ateratzen ari gara 50 urte luze iraunduen konfrontazio oso gogor eta latz batetik, zeinak ondorio larriak utzi dituen, eta oraindik ere ondorio horiek ez daude itxita, ez? Hor dago oraindik ere presoen egoera, hor dago ere biktimei tratamendu egokia emateko daukagun gizarte bezala daukagun erronka, hor dago armagabetzea, en fin, guk behintzat deitzen duguna gatazkaren ondorioak edo, ez? Hori itxi gabeago, gehiago esango nuke, hori onbidean, konponbidean jarri gabe dago oraindik ere, eta nik uste dut, hainbat sektoretan zabaldu den ideia da, nekez heldu alzaiola bide soberanista bati, aldez aurretik hori guztia konponbide errei horretan kokatzen ez bada. Ni neu ez nago oso ados horrekin, zeren hori hitzetik hortzera aplikatuko bagenu, azken finean, gauzak konpondu nahi ez dituenari, etorkizunaren giltza erabat emango genioke, ez? Eta hori ez da nire ustez inongo konponbiderik. Baina konstatazioa da behintzat,
hori Katalunian ez dela gertatu eta beraz ez daukatela buru hauste hori guk hemen daukaguna eta gizarte bezala erronka daukaguna. Eta gero bigarrenik, eta momentu honetan Lukerekin sartuko naiz pixka bat, zirikatuko dut pixka bat, nire ustez importantea da, buruan edukitzea, lehen esan da, Katalunian gizarte zibilak izan du lidergoa. Eta gizarte zibil horrek alderdi abertzalei, alderdi soberanistei etxeko lanak markatu dizkie eta alderdi horien aurretik joan da, egin du traktore lana, etengabeko tiratzea, egin du norabide batean eta hor kolokatu egin ditu. Lan itzelanan izugarria, nahiko genuke hemen ere horrelako lana egingo luken herri eragile potente bat edukitzea. Gure esku hor dago eta gure esku dago egiten duen lana txalotzen dugu eta aldugun guztietan babesten dugu jakina. Baina oraindik ere aitortu behar da Katalunian gizarte zibilak izan duen protagonismoa ikaragarria dela hemengo implikazioarekin konparatuta, Eta horrek zer ekarri du? Ekarri egin du besteak beste, hain zuzen, planteamendu independentista garbitan kokatuta ez zeuden sektore politiko batzuk azkenean independentziaren aldeko autu garbi bat egitea. Eta hitz egiten ari naiz gehien bat, astelenean hemen ordezkari bat izan duzuen konvergentzia demokratikaren adibida, CDC. Lehen koalizio formatuan ziu bezala ezagutzen genuena. Gogoratzen dugu, ziuk transizio garaian urte hauetan guztietan ze paper jokatu izan duen. Izan du da alderdi posibilistetan posibilistena, Madrilera beti joan dana kai de lo mio, lelopean, eta denetariko tratoak egin dituena Madrilen, azken finean onura partzial eta batzuk eta lortzeko Kataluniarentzat. Hori ez dago gaizki jakina. Baina inoiz ez subirautzaren inguruko konfrontazio planteamendu batekin Madrilen aurrean. Zer gertatu da, gizarte zibilaren presio horren ondorioz besteak beste, eta baita ere Katalunian krisi ekonomikoak nola eragin duen oso modu bortitzean, han ez dutelako erabiltzerik izan hemen dauzkagun beste tresna batzuk, eta krisi horrek oso gogor joan du Kataluniako gizartean, lortu egin da jende askok eta askok okerren pasatzen duen jendeak puntu bateraino planteamendu ideologikoarekin edo nortasun planteamenduarekin zerikusirik ez duen ondorio batera iristea, Eta da pentsatzea Espainian egoteak badakitzea ekartzen didan, arazo sozialak, asistentzia falta, eta bar, lan eza, apostu egingo dut independentziaren alde, honek segurazki gauza beste modu batez, reset bat egiteko aukera emango digulako herri bezala eta pertsona bezala, Hori hemen ez da gertatu, eta lehen esaten bezala, konvergentzian eman den garapen hori, momentu honetan da, independentziaren aldeko planteamendu neto bat egiten duen alderdi bat, nik esango nuke, eta hori izango nahi zirikatzailea pixka bat, hori ez dela hemengo Eusko Alderdi Jeltzalean gertatu, Eta nik uste dut, ikusi besterik ez dela egin behar momentu honetan espazio politiko horretatik dagoen ez hainbeste eskaintza ideologikoa, baizik eta praktika politikoa. Eta horri lotuko nioke hirugarren puntua, desberdintasun nabarmena markatzen duena Eusko Alderdi Jeltzalea eta Ezker Abertzalearen artean abiapuntuari dagokionean, Eta abiapuntua nire ustez hortik ondorioztatzen da. Nik uste dut Eusko Alderdi Jeltzaleak oraindik uste du, eta bestela zuzendu luke, baina oraindik uste du Madrilekin gauzak adostu daitezkela, akordioetara iritsi daitekela, eta bere bateria politikoak horretara bideratzen ditu, Madrid presionatzera alduen moduan, hain zuzen, aldebiko eskema batean, iraganean askotan egin den bezala, onurak ekartzeko edo hobekuntzak ekartzeko, baina beti ere pentsatuta azkenean Madrid joku horretan sartuko dela. Eta guk behintzat ez dugu horrela ikusten, eta gainera uste dugu horrela ez ikustea planteamendu errealista bat dela. Madriletik aski ongi ikusi egin dugu azkeneko urteotan
ez dela gauza onik behintzat etorriko, Kataluniako prozesuak zehozer erakusten baldin badu hori da izuzen, gizarte oso bat, osea, gehiengo zabal batez, ja ez jarra independentistan, baizik eta prebioan ez, erabakitzeko eskubidearen aldeko posizio batean dagoenean, Madrilek hori mespretxatzen du, eta esaten du zuek ez duzu ezer erabakiko, eta bar, ez? Eta nik uste dut horrek aplikazio zuzena daukagula guretzako ebasterakoan guk Euskal Herritar bezala Madrilen gandik horri dagokionean etorkizunean ze espero dezakegun, ez? Askotan Euskal Alderdi Jeltzalea eta Ezker Abertzaleen arteko harreman txarra horri dagokionean eta aipatzen denean, hortaz hitz egiten denean, joera egonda esateko horrek guztiak oinarria daukala bi alderdien artean hegemonia abertzalea lortzeko dagoen borrokan eta bar. Nik behintzat uste dut hori ez dela egia. Ezker Abertzaleak behintzat, eta kasu honetan Ezker Abertzaleak EH Bildu koalizioaren parte bezala, ez daka hor berezko bokazio bat hegemonia izateko, agintean egoteko, bere siglak ez dakit non kolokatzeko. Guk behintzat gehiago erreparatzen diogu lortu beharrekoari, ez? Gu ez gara alderdi instituzional bat. Eta guk lehenesten dugu hain zuzen Euskal Herria independentziara eramatea eta sistema justuago baten alde egitea. Eta guk helburu horiekin bat datorrenarekin lan egiteko, elkarlana aurrera eramateko eta akordiotara iristeko prest gaude, ez? Gu ez gaude hor hegemonia bat bilatzeko, berez, sigla batzuk kolokatzeko, esateren bezala, baizik eta helburu horien alde lan egin duenarekin jarduteko prest dagoen eremu soziopolitiko bat. Hor, adosguneak beraz egon badaude. Egun hauetan gainera ikusten ari gara, bai udalen legea lehen inguruan lortutakoak, lehen eudelen inguruan lortutakoak. Lan instituzional bat egiten ari da, autogobernurako lantaldea ere ari da lanean. Hor, gaur egin du 3. bilera, uste dut ez, 3. bilera egin du gaur alderdi bakoitzaren proposamenak mailan gainean jarri zirenetik. Adosguneak egon badaude, eta ikusten ari dira, Luke. Bai, utziko jazu erantzuten pitxin bat, Fernandoi. Bueno, a ber, ez nahi sartuko, ze, zuek gaina, oso giro zean gaude, zuek onartu duzuelako, Ezker Abertzaleak azkeneko 40 urte hauetan aurrera eraman duen estrategi politiko-militarra porrot egin duela. Horrek ez du esan nahi guk aurrera eramandako estrategia era bat dena bere osotasunean lortu duenik. Ez, baino garbi dagoena da, Ezker Abertzalearen estrategia, azkeneko 35 urte hauetan, porrot egin duela, estrategi politiko-militarra hain zuzen ere. Horrek ze erakusten digu? Erakusten digu, behar bada, eta halako baikortasun puntu bat jartzeko, eta baita ere etxeko lan bat guri jartzeko, Ezker Abertzaleak bere osotasunean, bakarrik, edota Eusko Alderdi Jeltzalea bere aldetik bakarrik, ez dugula normalean lortuko guk hemen aitortzen ditugun, edo aitortzen dugun helburu hori. Beraz, horrek eskatzen digula akordio minimo bat lehen aipatu dudan bezala. Eta horretarako behar dugula harreman gehiago izan, gehiago hitzein, eta zenbait oztopo gainditu. Bigarren, gure ustetan eta adeitasunez, ikusten duguna, baina historikoki gainea, eta bera. Ezker Abertzalearen bi ezaugarri nagusi, nik esango nituzke, direla inpazientzia eta musean bezala ni bi gehiago. Eusko Alderdi Jeltzaleak esaten du, enbido, Ezker Abertzalea, ni bi gehiago. Eta inpazientzia. Inpazientzia izan daiteke baita ere, eta hori historikoki eta deskribapena da, etaren sorrera, gazteak zirela, egiko batzu. Eta, geure buruzagik,
Eusko Alderdi Jeltzaleko buruzagik eta Juan Aguriagerra esate baterako zer nolako jarrera hartu zuten. Leizaola lehendakaria barne. Naiz eta guk aldarrikatu, esate baterako geure ponintze politikoa frankismo garaian, 1959an Juan Aguriagerra klandestinadean idatzita gerran egon eta gero gartzelan, eriotza zigorrarekin deportatua Iruñara, Donostiara ies egin, irakurriko dut, baina el PNV proclama el derecho del pueblo vasco a expresarse libremente, a expresar libremente su voluntad y que su decisión sea la única fuente jurídica y que eso sea respetado. Bueno, guk hori aldarrikatu dugu. Beraz, guk bi ezaugarri horiek ikusten ditugu eta nik uste dut hori gainditzen joan behar garela. Baina, puntu positibo batekin amaitzeko interbentzio hau. Gaur, eta atzo, sortuko eta Asier Arraiz eta gure Koldo Mediabilak goraipatu dute pixkate udalen legearen lorpena eta akordio instituzional, instituzionalak zarete, ez zarete instituziotik kanpo, Fernando, akordioa importantea dela. Baina nik zuei galdetuko nizueke, orain dela gutxi eudelen atzo udalen legea gogoratze alduzue Ezker Abertzalea eta Eusko Alderdi Jeltzalearen arteko beste akordio estrategikoren bat, ze egon zan. Eta areta importanteagoa. Koldo Mediabilak gurea, zion, bigarren akordioa, Asier Arraizek, bigarren akordioa ez, nik gogoratzen dut, 1988an, Ibarretxe lehendakari hautagai lehendabiziko aldiz aurkeztu zenean, Lizarra garazi zeon, errail batetan, etaren suetena 4 hilabeterako beste errailean, guk Eusko Alderdi Jeltzaleari garai horretan Euskal Herritarrokeko ordezkariei eskatu gabe, 3 diputatu, 14 izan zituzten, Fernando, 3 bozkatu zuten Ibarretxe lehendakari izateko inbestidura saioan. Izan ziren Josu Urrutikoetxea, Arnaldo Otegi eta Joseba Permatx. Baina hortan ez ginen gelditu. Gero akordio parlamentario bat egin genuen. Gobernabilidade akordio bat. Pentsazazue hori behin sinatuta urrengo pausoa dela gobernu koalizio bat. Hori sinatu genuen. Eta presupuesto batzuk, 89ko presupuesto batzuk aurrera atera genitun Euskal Herritarrokekin batera, negoziatuz. Beraz, puntu positiboa jartzeko. Azkeneko urte hauetan, nahi bale mezua 16-17 urte hauetan, ez bakarrik udal legea, importantea dela, eudel, importantea dela, beste lege batzuk igual adostu ditzazkegu, hilabete hauetan, baina gogoan euki 1988an akordio parlamentario bat sinatu genuela. Eta hori, trascendentzia politikoa izugarria izan zuela. Batez ere, eta hori baita ere ikasketa, Madrilen. Ze Madrilen argigorri guztiak zehatu ziren, piztu ziren. Ze ja etzan, hauek Eusko Alderdi Jeltzalekoek alderdi egunera juten dira, irailaren bukaera alden, gero Ezker Abertzalekoek noizean behin halako manifestazio importante batzuk egiten dituzte, 60.000 o 80.000 pertsonekin, eta gero aberri eguna dago, hori gutxi gora bera egun batzu pasata, ahaztu egiten da. Ez, hau da instituzioetan, eta ze instituzioan, eta Eusko Legebiltzarrean, abertzaleok, ados jarri dira zertarako eta gobernatzeko. Hori ez da manifestazio bat Bilbon autonomikalean antolatzia. Hori, dauke, nolabait esatearren, ondorio askoze sakonagoak politikoki. Eta, gero, etorri zana, argigorriak Madrilen, eta, berezea ikusi zuen, apurtu, baina berriro ere, inpazientzia eta nibi gehiago.
Nik gogora ekarriko nuke, 1989an Eusko Alderdi Jeltzalea etarekin bildu egin zela, Mikel Antza eta Joseba Egibar, eta Mikel Antzak etaren izenean zer jarri zuen mahai gainean. Hau oso geldo doa, hau azkarrago jun behar da, benga, eta eitz ezpaduzue, alako padanian egintzen bezala, alako erreferendum bat, orduan, suetena teknikoki bertan bera dago. Bueno, horregaiti diot, eta deitasunez, eta akordio batetara iritsi beharko gea, nik uste dudala, apaltasun osoz, inpazientzia edota Uriarte Gotzailak esan zuena, zergaitik apurtu da suetena. Eta esan zuen, batzuen intransigentziagatik, hau da, Madrilgo gobernua, eta beste batzuen inpazientziagatik. Orduan, bi hori, baino baita ere jarri nahi dut, baikortasun puntu bat, eta niretzat oso importantea izan zen, akordio, gobernabilitate akordio hori. Beste maikidei ere hitza pixka bat emateko eta pixka bat aurrera egiteko. Madril aipatu du Lukek, Madrilen momentu honetan behin-behineko gobernua daukago, gobernu interino bat nolabait esateko. Egia da ordea, gobernu berri hori baldintzatu dezakeen edo behintzat mahai gainean jarri den gai bat erabakitzeko eskubidearena dela. Katalunia jarri du horrere izpidea. Aurrekoan Angelek beak esaten zuen, segurako gure eskudagoren aurkezpenean, duela urte batzuk, seguramente pentsa ezina izango zela gai hori modu horretan egotea mahai gainean, eta gainera gai horrek berak eztabaidak eta jarrerak baldintzatzea. Ze balorazio egiten da horri buruz, Angel? Euk esanuan horrekoan. Lehen bukatu duten aipatu dek, ordezkarin buruz haitu nezela, ordezkarik aipatu ditu baino guk beti herri dinamika izan da, foko guztie beti jartzen dugu ordezkatungan. Hau da, gure helburu edalako ordezkari eta ordezkatuk uztarri berdinetik tiraka jartzea, ez? Aipatu dekena, dudik ez, nik usten dut Espainiko hauteskundeak berriz izateko itxura dauke behintzet, ez dakit izango dion ez dien izango, Katalunian erakutsi zuten azkeneko momentun in extremis gobernu bat osatzeko aukera badaudela, Espainian maiatza 2 arte dauki aukera, ozen gauza gertatu daiteke. Baina bai egie da, Estatu Espainoan panorama aldatu indala. Eta egia ez dala erabakitzeko eskubidea guk esan genuen ekainen 21 5 hiriburutan erabakiaren aroa irikitzen zala herri hontan, ez? Eta etzan guk ala nahi gendulako, baizik eta ikusi bestek ez dago, Eskoziako adibidea, eredue, Katalunia zesanik ez, eta Espainien ere gaie pilpilen daula eta gobernu bat behintzet publiko ala azaldua, azpiti beste arrazu batzuk izango ziren segurazki, baina Katalunian erreferendum bat tarteko zala arrazoitako bat, ezta? Hau da, Katalunian auzia izan da pixu handi bat Espainiko panorama politikoan, ezta? Eta hori gauza nobedosoa da. Nik lehen Lukek esan duenakin erabat adoz, Katalunia eredua da. Eskozia beste bat, baina guk gure eredua sortu behar dugu, ezta? Eta egia da hemen, guk behintzet oinarriari eta oinarritik gaigean ez, garbi esan da hemen deskonfiantza herritan, deskonfiantza handie dago, zubiak puskauta egon dira, eta puskauta daude, errezeloak, aurre iritzi pila bat dago, ezta? Eta nik uste zaila baino ezinezkoa dela edozein norabide politiko eta gaina ginda jartzeko moduko norabide aipatzen egea, horik eraikitzea oinarri sendo bat ez bali badago. Ni askotan adibidea jartzen dut, 2008 urtean Idiazabalen frontoian nazio mundua dinamika gure eskuan aurrekari hori aurkeztu zen Idiazabal frontoian eta Asier Oiarbide eta Miel Mari Imaz PNV-ko zinegotzi eta Ezkerra Abertzaleekin zer ikusi duen pertsona bat, bik oso errespetagarrik Idiazabalen dinamika aurkezten jarri zienen frontoian, Idiazabal frontoian eskema guztik hausi zien. Eta langa guztik iriki zien, izaldarrak zai geundelako lako argazki baten zai geundelako.
Eta askotan aipatzen dut, Idiazabaldarrak eta frontoia gainezkazeon ikusten genduen argazki hori, bi pertsona hori, Idiazabaldarrak jakitun ginen, bi pertsonoien artean etzola ze ikusik. Bi mundu erabat diferente ziela, gau eta egune bezalako ziela. Nik usten dut beraiek ere, ja barneratu zutela, bi hoien artean etzaukela ze ikusik. Hombre, detaile txiki batzu bat zeuden, ez? Bik kuadrilla berdineko die, baina, detaileek die. Bik eskola elkarrekin ibilizien, detaile txo die. Bi bertsolaritza guzen zaila da, bi semek eskola berdinen behitza, baina, detaile txiki batzu zien, ez? Ez zeukien ze ikusik. Hori izan perspektiba, Idiazabalen zeona, eta hori izan laneako perspektiba. Segurazki kamera hori, fokor hori, Idiazako frontoitik, penintxula ibirikoa ikusten dala jarriko genduke, bi izaldarroien artean daren diferentzik, ikusten hasiko gainek ikusiko genduke, diferentzi baino antzekotasunek gehiago dauzkiela, ezta. Eta segurazki foko hori penintxula ibirikotik, unibertsola hilo eta mundua ikusiko genduke, eta bi izaldar horik ikusten hasiko gainek zeintzu dien diferentzik, nehar gurea sartuko litzaiguke zeintzu dien diferentzik aztertzen hastea, ezta. Hau da, zein da perspektiba, laneko perspektiba, ez? Haundira, o txikira jokatzen egea. Nik usten dut, gure esku dago aipatzen danen, aipatu izan da kultura politiko berri bat kin datorrela gure esku dago, adostasun da elkarlan eremu bat auspotzeko asmokin daulako, ez da? Nik usten dut, guk ez daula inungo kultura politiko berrik sortu, dudik ez dago. Zati, adostasun da elkarlan eremu hori egongo ez balitz, ez gineke herri bezala 21. mende honetara iritsiko. Baina egie da, azkeneko hamarkada luzegietan profesionaldu gehala bata besten arteko diferentzi resaltatzen eta hortze gaina profesionala bihurtu geha, ez? Hainbesteko guk adibide jartzen du askotan, mundu mailan izango alitzeke askotan aipatzen dugu, mundu mailan txapelketa bat ingo alitzeke, periodiko nire azaltzen dira, bi argazki ia identiko, zeintzu dien bin arteko diferentzik, ez azpi diferentzik. Nik ez dut esango lehen bizikoa, baina seguro podiumen, seguro Euskal Herritarren bat izango zala, ez da? Zarte hortan profesionala bihurtea zazpi diferentzik zeintzu dien detektatzen, ez da? Segurazki txapelketa izango alitzek alrebez zeintzu dien bi argazki ia identikoien antzekotasunek, Euskal Herritarren bat izango zen azkena gehatuko zen, ez da? Nik usten dut, ahi balin bagea gainea, tartai ginda jartzeko moduko proiektu tan aipatzen nahi balin bagea, eske, kondenauta gare, zeintzu dien elkarren arteko antzekotasunetan hor jartzen indarra. Eta nik usten dut gure esku dago hortako sortu zala. Usten dut ez hortako sortu zen, herri honetan adostasun eta elkarlan eremuri auspotzea. Sortzen da zatik, 2013 urtea atzo zen, sinistuta genduelako herri honetan, sensible politiko ezberdinetako jendea, ezin gendula elkarrekin pausoek eman. Zuk esango diazu panorama hortan, ze etorkizun dauken herri honek, ez da? Eta hori izan, barnerauta genduken jarrera bat. Eta karo, pentsamentu bat, balemako zu hori jarrera bihurtzen da, eta jarrera horrekin ez da etorkizunik. Zergatik jarri gendun gizakatea 2014 urterako, ez? Oso erronka haundi ezan, oso haundi ezan. 123 kilometro esku eman da 2023 urten, o 2013 urten, 123 kilometroko gizakatea, oso erronka haundi ezan. Zergatik jarri gendun erronka hori? Zatio, erronkak nibela, geroz eta erronka haundigok behartzen gaitu perspektibare proportzionen dijoa, perspektibare haundigoa izaten behartzen gaitu. Olako erronka batek behartzen gindun, herritarrai, herri-zerri, elkar ezagutzea, elkartzea, elkarrekin lanen hastea, elkarrekin konplizidea sortzea, zubiak eraitzitzea, azkenen saretzea. Oinarri hori osatzea, hori da gure esku dago egiten ari dena. Esan nahi dut, beharrezkoa do, herri honek, Katalunia beste aurrekari batzuk zitun, guk beste batzu ditugu, eta guk nik usten dut, gure esku dago bezala hori dala gure bete beharretako bat, ez da? Herri honetan, oinarri bat, eta ze esanik ez, oinarri demokratikoa da osatzea, eta horrek osatzen duna. Hau da, elementu horiek, konplizidadea, konfiantza, eta zubiak erekitze hori, ez da? Bukatzeko, esan eten alen, ez da?
Katalunia ondo dago, Eskozia ondo dago, baino eredua gu sortu behar dugu. Eta kanpoa behitzea ondo dago, eta kanpoko inertziak aprobetxatzea ondo dago, gure gizartengan eragiteko, baino nik ez dut joga iten, baino jogako esaten dut, norbean galderan erantzun guzti kanpon baino barrun dauzkeula, eta nik usten dut, herri honen etorkizunen galderoien erantzune o formula gure barrun daukela, ezta. Hor dauko barakatu beharra, eta nik usten dut jarrera aldaketa batekin. Hau da, zer dauko elkarrekin adostasunen, zati askozea hundigoa da, ezta. Hor indarra jartzen balen baitugu, ez politikako lehen lerron bakarri baizik, eta oinarritik herritan jokatu dezakegun liga, ez dauke ze ikusik, oaingo liga, jokatzen aikan ligakit. Angelek zerbait aipatu du, baina nork esango zigun guri, orain dela 4 edo 5 urte ez, Madrileko edo Espainiko presidente izateko investidura prozedura honetan guztian, erabakitzeko eskubidea egongo zela zentralidade politikoan, eta horrek markatuko zuela neurri baten edo besten, aliantzak eta egin edo egon daiteken margena, ez? Nik uste dut hori importantea dela. Eta esango diazue hori, Kataluniako egoeraren ondorioz lortu egin dela, eta egia da neurri handi baten, baina hortara ni joan ni, ez? Autoestima ere egin dezagun eta ariketatxo bat egin dezagun, eta pentsatu dezagun ere bai, hori ere badela herri honetatik ere egin den lanketa eta lan politiko itzelagatik. Nik etorkizunari begiratuko nioke, nire ustez, niretzako hori da lehentasuna, eta haiak eta investidure aipatu dugun, nik uste dut, lehenik eta behin, lehen zertxo bat aipatu dut hortaz, importantea dela ados jartzea gutxi barru izango dugunaz behintzat, ez? Momentu honetan, ez dakit hauteskundeak errepikatuko direnala ez, espainolak, baina argi dagoena dozen kasutan, Madrilen momentu honetan bi direla aurrikusi daitezken aukerak, ez? Batetik edo koalizio handi bat egongo da gobernuan, edo zein kasutan, bigarrenik, estatukoa, oraingo estatukoa irmo defendatuko duen gobernu bat izango dugu, ez? Eta nik uste dut hortik abiatu behar dugula. Eta nik esango nuke errealismo ariketa bat eginda esaera edo esaldi argi batetik abiatu behar dugula. Oso present izan behar dugula buruan. Madrilek ez digu inoiz erabakitzen utziko. Ez digu inoiz erabakitzen utziko. Ez digu askatasuna oparituko. Hori ez da inon gertatu askapen prozesu batean, ez? Eta beraz, horren aurrean, hori behintzat barneratzen baldin badugu, horren aurrean bi aukera dauzkagu. Lehenengoa, etxera joan eta amore eman, eta esatea, ez dago zer eginik, etorriko dira garai hobeak, gelditu gaitezen gauden honetan oraingoz, edo bigarrenik, beste bide bat saiatzea. Eta guk uste dugu beste bide bat saiatu beharra daukagula. Eta horren erronka eta ardura izan behar dugula. Eta guk behintzat horri euskal bidea ditzen diogu, ez? Lehen esan da, herri bakoitzak asmatu egin duela bere bide propioa, azkenean erabakitzeko eskubidearen ariketa egiteko, edo independentzia lortzeko, edo hain zuzen estatu libre izaera lortzeko. Eta guk ere bai, azterketa hori egin beharra dugu. Eta euskal bide deitzen dugun hori zer den? Bide propio bat martxan jartzea, Euskal Herritarrok geure etorkizuna erabaki behar dugula sinisten dugun guztion artean, inongo bazterketarik gabe egin beharreko bide bat, eta gainera berriro erabiliko dut errealista izan behar duena. Errealista izateko, momentu honetan Euskal Herrian dauzkagun 3 errealitate administratiboetatik abiatu beharra daukana. Ez errealitate administratibo horiek etengabean erreproduzitzeko, baizik eta errealitate hori aldarazteko konpromisoarekin egiteko bide bat. Eta guzti inzten dugu, orain, hegoaldean behintzat, bi autonomiek dauzkaten errekursoak jarri daitezkela ibilbide horren mesedetan. Jarri daiteke ibilbide horren mesedetan telebista publikoa, jarri daiteke hezkuntza sistema, jarri daitezke milioi bat gauza momentu honetan dauzkagun bitarteko guztiak
ziur egoteko bide horretan oraingo marko autonomikoa ez dugula, edo ez garela bintzat hori erreproduzitzera mugatuko, ez? Eta helburu zein da? Helburua da, hain zuzen pixkanaka errealitate desberdin bat sortzea, subjektu politiko bat osatzea praktikan azkenean erabakitzeko eskubidearen ariketa egiteko. Eta hor kontraesanak izango ditugu, jakina izango ditugula kontraesanak, baina bizitza hori da, bizitza da kontraesan kudeaketa etengabea, ez? Ez daukagu Euskal Herri homogeneo bat, zeinan denak abertzaleak garen, edo denak euskaldunak, denak euskaraz egiten dugun, errealitate sozial oso desberdinak dauzkagu. Segurazki, modu desberdinak implementatu beharko dira errealitate baten edo bestean. Eta hortarako izan behar dugu politikoki eta sozialki malgutasun nahiko izan behar dugu hori guztia aurrera eramateko dauzkagun errealitate desberdinetatik, baino, esan bezala, bide hori norabide jakin batean kokatuta. Eta hori da, azkenean, iparra, zaindu behar duguna, herri honek libra izateko tresneria eskuratu egin behar duela herri bezala. Hori da irabazi nahi duguna. Eta nik uste dut, honen harina esango du gauza bat, Karol Robirak askotan aipatzen zuen gauza bat. Karol Robirak esaten du oraindik ere, jendeak kaletik eta galdetzen ziola katalanak noiz izango gara independenteak, ez? Eta berak erantzuten zuen, nahiko modu sinplean, katalanok nahi izango dugunean. Eta hain da sinplea, baina hain da komplikatua, ez? Euskaldunak noiz izango gara independenteak. Euskal Herritarrok horrela erabakiko dugunean. Eta horrek eskatzen du, lehenik eta behin, errealismoa, eta biatzea daukagunetik, eta bigarrenik oso barneratuta edukitzea, bakarrik libreak izan gaitezkela, baldin eta herri honetako gehiengo zabal batek bide hori babesten badu, ez? Eta nik uste dut hori dela buruan izan behar duguna. Hori da, azkenean, lehen esaten nuen bezala, edozein herrik, edozein pertsonak nahi duena, ez? Inoren menpeko ez izatea eta bere erabaki libreen araberako errealitate bat osatu ahal izatea. Fernandok aipatzen zuen errealitate administratiboa. Hitz egin dugu Madrili buruz, ez dugu hitz egin Parisi buruz, gure errealitate administratibo bat da hori ere. Lurraldetasuna, Ipar Euskal Herria, Iparra Hegoa ekitaldien barruan gaude, Iker Elizalde hemen dagoela aprobetxatuz. Nahi nuke azaltzea Ikerrek pixka bat nola dagoen egoera momentu honetan Ipar Euskal Herrian, badakizue nola gertatu den lurralde kolektibitatearen eskaeratik, herri elkargo bakarraren eskaerarako jauzia esatean joan, ibilbidea, trantsizioa, alabera arrez egin beharreko trantsizioa, eta lehen hemen aipatzen zen kultura politiko ezberdinen inguruan ere aritu gara, han adostasuna lortzeko eta lantzeko beste kultura politiko bat uste badagola, hemen begira behintzatala ikusten dugu. Esplikatu iguzu Iker pixka bat nola dagoen panorama Ipar Euskal Herrian. Hasteko ni 3 data azpimarratuko nituzke horretan. Lehena da 1983an sortu zen PEI egituraren baitan, PEI Bask, eta hortan hautetxeen kontseilua eta garapen kontseiluak sortu ziren. Horiek bazuten zera bakar bat, zena lurralde kontratua negoziatzea estatu frantsesarekin, hau da zenbat diru zama emango zuten Ipar Euskal Herrian banatzeko. Hori zen bere lehen funtsa, gerora bilakaera bat ezagutuko du, baina lehen funtsa hori zen. Bigarren data, kokatuko nuke 80 hamarkada horren bukaeran, nun batera plataforma sortzen den, lau aldarrikapenen inguruan, hau da Ipar Euskal Herriarentzat departamentu baten galdegitea, laborantza ganbararen galdegitea, euskararen koofizialtasuna eta berezko unibertsitate baten lortzea. Bateraren sorrera zer ekartzen du jendarte zabal batek, bat egitea lau aldarrikapen horien inguruan. Eta hor,
esango nuke, beroketa lan bat hasten da, gaur egun ezagutzen dugun egoerari begira. Eta hirugarren data, barba harrituko zaizue, baina kokatzen da 2011an Aieteko konferentzia ematen delarik. Eta Aieteko konferentziarekin batera, sentitzen da Ipar Euskal Herrian, aurretik egondako harreman guzti horiek posible dutela zerbaitetara heldu. Eta orduan, Hautetsien kontseiluan hasten da eramaten lan bat, Garapen kontseiluekin batera, Garapen kontseilua biltzen duena gizarte zibileko eragile ezberdinak, zen nolako egitura instituzionala behar duen Ipar Euskal Herria, eta egitura instituzional hori ahalik eta konsensualena izaitea. Beraz, eramaten den lan horretan, atxikitzen dira 4 aukera, lehen aukera da dagoen bezala ustea, bigarrena da gaur egun, segura aski entzun duzue batzuk herri elkargoaren kontra daudela, hori da orduan proposatzen dena, polo metropolitanio bat osatzea, hirugarrena da lurralde kolektitatea, eta laugarrena da ezkertiar abertzalengandik egiten dugun proposamena, hau da, autonomia estatutoa. Eramaten da urte bateko lana, Paueko unibertsitalari batzuekin eta abar, eta hor iristen da konklusio batetarat, konsensu eta behar den egitura instituzionala lurralde kolektibitatea dela, eta hori izanen dela Ipar Euskal Herriaren aldarrikapena estatu frantsesari begira. Hor zonbait manifestaldi egiten dira, eta horren ondorioz lehen aldiz Ipar Euskal Herriko ordezkaritza zabal bat, Hautetsien kontseiluko ordezkaritza bat, bildua da lehen ministroarekin. Lehen ministroak esaten duena da, hori ez duzue ukanen, aldiz, zin egiten dizuet, orain abiatuko den lurralde reformaren baitan, Ipar Euskal Herria ezagupen mail bat izanen duela. Lurralde erreforma horrek du ezaugarri nagusi bat, eta da estatu frantsesean gaur diren mail instituzional guzti horietarik 3 atxikitzea. Hori da lehen momentu batean aipatzen dena, beraz da herri elkargoen indartzea, eskualdeak, erregioak, Akitania, Batzea, beste zonbait eskualdeekin, eta gero estatua. Jakinik estatua dela, estatu frantsesean, janta jabe. Edozein erabakia hartzen dela, estatu ordezkaria, prefetak du gero begiratzen ea bat egiten duen republikaren legearekin. Eta orduan, momentu horretan, Euskal Herria baien, bada eztabaida, jakiteko bereziki ea estatutik heldu den proposamen hori aintzin pausu bat den guretako, ala ez den. Eta eztabaida horren ondotik, ateratzen dugun konklusioa, badela aintzin pausu bat Ipar Euskal Herriarentzat, zergatik, zenta lehen aldikotz, Ipar Euskal Herriak biltzen dituen 158 herri horiek izanen dute egitura bat, eta azken finean lurraldetasuna, Ipar Euskal Herrian lurraldetasuna, behin betikotz finkatua gelditzen dela estatu frantsesaren zuzenbide publikoaren baitan. Eta hori irala biziko erronka da. Hori gauzatu dadin, orain, momentu hontan, martxoaren erditik landa, hasiko dira herriko etxe guztietan bozkak ematen. Eta azken finean, herriko etxeek dute erabakiko ea egitura hori sortzen den ala ez. Eta horren lortzeko, behar dira lortu herriko etxeen 50% baino gehiago, biztanlegoaren 50% ordezkatzen duena. Esan ezakegu orain gaudela, momentu erabakigarri batean, Ipar Euskal Herriaren etorkizuna bide batera edo bestera eramanen duena, baina horrekin batean ere bai Euskal Herriaren etorkizuna zenta horren baitan zonbait eskumen badira, eta eskumen horietako bat, nik azpimarratuko nukena gaur,
da mugaz gaineko harremanak egiteko ahalmen berezitua. Eta horretan, posible genuke imaginatzea, biharko egunean, gaur horren baitan Euskadi, Akitania eta Nafarroa ari dira eramaten elkarlan bat edo osatu dute olako Europar zera bat, biharko egunean, hasten alko ginateke pentsatzen, bergauza egitea, baina Ipar Euskal Herria, EAE eta Nafarroa bilduko luken eremu Europar mailako eremu batean. Horrek ere dituen eskumenekin eta dituen baliabideekin. Hori da, esango nuke lortu egin den aintzin pausu bat. Baina aipatzen nuen, zenta gatazkaren konponbidearen ondorioen inguruan ere, Ipar Euskal Herrian lortu da ordezkari politikoen gehiengo bat horretan engaiatzea. Eta horren adierazle nabarmenena, esango nuke, da pasaden urtean sinatu zen Baionako ituna, nik uste eredugarri izan barko lukena ez Ipar Euskal Herrian bakarrik, baizik eta Euskal Herri osorako, nun finkatzen den bide horri bat, gatazkaren ondorioei begira, nola heltzen diogun, elkarrekin. Eta horren arira, azpimarratuko nuke ere, zeren ez da ohikoa ere ez, bada Ipar Euskal Herriko diputatu sozialista bat, galde zuzena egin diona, pasaden astean edo duela bi aste, Frantziako lehen justizia ministroari. Momentu horretan aritu zen Lorentza Gimonen kasua aipatuz, baina bukaeran borobildu zuen, esanez, bai presoen inguruan behar zirela urratsak eman, baina baita ere desarmagabeitzearen inguruan, nolatan erakunde bat nahi duena desarmatu, horri ez zaion bidea erikitzen. Nik uste dut, badira bi zera horiek, Ipar Euskal Herrian momentu hontan, nun, iruditzen zait, Euskal Herri mailan ere, Euskal Herri osoan, hortik ere badela bide batzuk irekitzeko. Nik uste dut Ikerrek gako garrantzitsu batzuk eman dituela, gaurko eztabaidan inguruan. Erronda txiki bat beste bai alderdiok, bai gure esku dagok nola ikusten duen Ipar Euskal Herrian egiten nahi den lan hori. Eta gero, ja bukaerako fasean sartuko gea, pixka bat gure esku dagoren galdeketen inguruan, gero denoi galdera berdin egingo dizuet ze fasetan gaude. Hori gerora, oain Ipar Euskal Herriari buruzko pixka bat zuen bai balantzea luke. Bai, bueno, benetan oso interesgarria. Gaina Ikerrek, bete-betean jodezu, zenbait gauzetan, ez? Nik uste importantea dela, pentsatzen dut agian guk ezagutzen dugula, baina zer nolako egoera bizi duen aspaldidanik gaina iparraldek, ez? Gu hemen, Eusko Jaurlaritza daukagu, diputazioak badaude, euskara sustatzeko tresnak baditugu, ekonomia arloan baita ere tresnak baditugu, kontzertu ekonomikoa badaukagu, baina iparraldean ez daukate ezer. Beraz, benetan miresgarria da iparraldean abertzaletasunari eustea. Helburu bezala, inongo zalantzarik gabe, instituzionalizazioa, bigarren euskara eta kultura, eta hirugarren ekonomia. Nik uste, arlo horiek, ez dakit nire ikuspuntutik behintzet, Iker, dira garrantzitsuenak. Ekonomia baita ere aipatzen du, ze oso egitura ekonomikoa berezia du. Ohartze algara esate baterako Xuberoan 1900, joan dan mendeko hasieran 14.000 biztanle zeudela, eta gaur egun baita ere 14.000 biztanle daudela, pixkat ohartarazteko pixkat zer nolako egoeran dauden. Eta gero beste gauza bat esan duzu, eta niretzat funtsezkoa da, Europa. Euskadi Euskal Herria Europan gaude.
eta geoestrategikoki, geoekonomikoki eta geopolitikoki hori kontutan hartu behar dugu. Ezinbestekoa da variable hori kontutan hartzea. Naiz, lurraldetasunaren bidean aurrera pausok emateko, naiz autodeterminazioan, erabakitzeko eskubidean edo buru jabetzan, nahi da bezala, aurrera pausoak baita ere eramateko. Ezinbestekoa da, ze gu ez gaude beste leku batean kokatuta geografikoki, horrek dituen ondorioekin. Onerako eta txarrerako europearrak gara eta Europan gaude. Zer da ona? Ona da, esate baterako, herri txiki bat gara. Eta zuek, nik uste dut, aztertzen balin badugu, herri txikien ibilbidea, beti nahi izan dute alako, anaia handi baten babesa euki. Okerrez balin naiz, Iker edo Fernandok edo zuek jakindu duzu edo zuetako bat, iparraldeak garai batean, ez dakize, zemagarren mendean, Britainia Handiari eskatu zion bere babes eremu batean bihurtzea, protektorado batetan bihurtzea. Beti ere hori ez. Eta nik zentzurretan Euskaldunok, Europa, ni ziur naiz. Europan ez bali magina, 81 batean, otsailaren 23an, 23F delako hori errepikatu egingo zela. Hori ni ziur nau. Gero bestetik, utxuneak baditu, badakigu, estatuen arteko klub bat dala, eta barrez. Baina, Europa kontutan hartu behar dugu. Eta nun gaude kokatuta, esate baterako, garai batean erdiaroan, ez dakit ezkontzak, edo gerren ondorioz, imperioak eta herrialdeak sortzen ziran. Adibide bat, baina pixka da konturatzeko. Zergaitik esate baterako Eslovenia urte gutxitan estatu batean, onartuta den estatu batean bihurtu da. Jugoslavia oian, dakizuen bezala, gerra giro bat zegoen. Eta zer pasatzen zen? Pasatzen zen Eslovenia muga zeukela Austriarekin eta Italiarekin. Hau da, Europear Batasunarekin, baina Austriarekin eta Italiarekin. Orduan, zein zen Italia, Austria eta Europaren interesa? Gerra bere mugetara ez iristea. Orduan, zer egiten dut? Eslovenia estatu bezala onartu errekonozitu. 5 milioi biztanle ekonomikoki gu baino aulago. Kulturalki hizkuntza dela eta paretsu. Baina, esan nahi detena da honekin, badaudela faktore geopolitikoak, geoestrategikoak, kontutan izan behar ditugula, aztertzerako orduan, zergaitik herri batzuk bihurtzen dira estatuan eta zergaitik ez. Eta Europa oso importantea, burura etorri zaigu eta Nafarroari aipamentxo bat. 86an organo kooperazio iraunkorrari, Ardantza lehendakaria eta Otaño presidentearen artean sinatutakoa, gero berehala jauzi egintzan. Hori da bidea. Eta bi adibide, guk esate baterako integrazio subirotasun forala aldarrikatzen dugunean eta bar, ez da, gu badakigu 19. mendean egontzela. Ez da bai da bat, abertzaletasuna, nazionalismo eta foralismoren artean. Baina guk aldarrikatzen dugunean, alderdi bezala eta aldarrikatu izan dugunean geure historian zehar, da esateko besteak beste, 19. mendean, principio de las nacionalidades delako hori batzuei herri bezala aitortza egin zitzaiela, gu herri bezala aurretik etortzen ginela. Baina, hortikan aurrera federazioa, eta irakurriko dut azkeneko gauza bat aspertu gabe. Ze hor dago, nik uste dut, federazioa edo konfederazioa, kontutan izan da gaina ere, Fernandok zuk ondo diozun bezala, errealitate politiko-administratiboak eta abertzaletasun egoera oso desberdina da erkidegoan, Nafarroan edo iparraldean. Orduan, behar dugu europear ikuspegia, federazioa, konfederazioa bultzatzeko mugaz gaindiko, Ikerrek esan duen bezala, kolaborazioak, elkarlanak bultzatzeko, ze hori egunez egun egiten du herria eta nazioa. Eta esate baterako, 1916an, egontzan nazionalidaden 3. munduko konferentzia, Lausanen.
kokatu zaitezte, bigarren gerrate mondialean, hemendikan, Eusko Alderdi Jeltzaletikan, Jose Eizagirre, Isaac López de Mendizabal eta Luis Eleizalde juntziran, hautza. Garai horretan, ez dakit Frantzia nola pasatu zuten. Lausanera iritsi, eta internet eta WhatsApp etzeon, ordenadorek etzeuden, imprenta batean, rapport de la delegación basque zehatu zuten. Eta hor, ja, esate zuten. Oso, bista galtzen nahi naiz. Baina, esan nahi dut aldarrikatzen zutela, tekstuan, literalki, Euskal Herriko lurralde desberdinen arteko federazioa. Eskubide hori ere badagoela. Eta nik uste dut hori Europako espiritua hartuaz, hori dala bidea, errespetatuaz baita ere, eremu bakoitzaren erabakitzeko eskubidea. Baina bidea lanea egiten jorratzen da, egunez egun, eta gauzak aman komunean noski jartzen eta garatzen. Osondo, Fernando, Ipar Euskal Herriko... Bai, Ipar Euskal Herriko egoeraz eta zertxo bait alderatuta momentu honetan Katalunian garatzen ari den prozesuarekin, ez? Orain dela 10 urteko egoerari erreparatuko bagenio, ikusiko genuke, esango nuke, Ipar Euskal Herrian ematen zen egoerak zerikusi handia bazeukala momentu honetan Ipar Katalunian ematen den egoerarekin, ez? Denok ezagutu izan dugu, non Euskal Nortasunaren diluitze ikaragarri bat ematen zen, nortasun frantsesaren mesedetan, non herri kontzientzia neko politikoa behintzat, neko mailoa baxutan zegoen. Ipar Euskal Herrian azkeneko 10 urte hauetan izugarrizko bilakaera positiboa eman dela esango nuke. Eta hori da, momentu honetan, lehen esaten genuen, Katalunian ere, País Katalanetan dagoela lurraldetasunaren arazo hori. Eta hango egoerarekin alderatuta, Ipar Katalunian gabezi handia daukate alde horretatik. Ipar Euskal Herria momentu honetan abertzaleok elektoralki jokatzen dugu. Eta lortu egin dugu oso ordezkaritza duina eremu administratibo ezberdinetan, ez? Urte luzetan bilatutako helburuak eta landutako bideak ari dira fruituak ematen, bai instituzionalizazioari dagokionean, bai beste eremu batzutan, baina niretzako importanteena dana, eta nik honetan ere, aipatuko nuke, Nafarroan ere, azkeneko urte honetan gertatu egin diren gauzak, lortzen ari gara pixkanaka eremu ezberdinetan gizarteak eta dinamika nagusiak behintzat ez kokatuta egotea, horren arte egondu diren bezala gainontzeko Euskal Probintziei bizkar ematen. Eta nik uste dut, momentu honetan, Ipar Euskal Herriko gizartea edo Nafarroako gizartea eremu desberdinetan, ez bakarrik nortasunari lotuak, hizkuntza edo kultura edo horiek ere bai jakina, baina baita ere interes ekonomikoari dagokionean eta bestelako harremanei dagokionean, gainontzeko Euskal Herrialdei begira kokatzea, nik uste dut oso importantea dela, eta hori gutxinaka lortzen ari gara, ez? Etorkizun batean aipatu egin da, Ipar Euskal Herrian ematen ari den instituzionalizazioari begirako evoluzio hortan, horrek ematen dituen posibilidadeak euro herrialdearen inguruko planteamendu berriak egiteko, Euskal Herriak etorkizunean, inkluso sujeto librea izango denean, ez, zenolako barne konfigurazioa izango duen, eta hor, eztabaidak badaude, badakizu eredu federala, eredu konfederala eta bar, hor ja pista batzuk botatzen ari dira, ez, eta nik uste dut, eta hau ja uste personala da, pixkanaka lantzen ari garen bide horrek guztiak, zerikusia izango du, etorkizunean izango dugun Euskal Herriaren barne konfigurazioarekin. Konfigurazio bat, kabida eman behar diena Euskal Herria bizitzeko eta sentitzeko dauden errealitate ezberdinei, errealitate guztiei, eta nire ustez importantea da etorkizuneko eredu horretan
dauden izaera kolektibo bereziak ongi babestuta, ongi kokatuta egotea. Eta, bueno, ez badakizue, identitate foral batetik gatoz, eta hori oso oinarrituta dago gure herrialde ezberdinetan, horrek sortu egin du kultura propio bat, eta ni nafarra naiz, eta nik hori oso presente daukat, eta nik uste dut etorkizuneko Euskal Herri horrek esan bezala kabida eman beharko diola ere Nafarroak Euskal proiektuaren baitan eduki beharreko espezifidade hori, berezitasun horri, ez? Hala nola, Ipar Euskal Herriaren kasuan, edo bestelako herrialdeen kasuetan horrela beharrezkoa balitz. Berriro ere, bukatuko dut oraingoz lehen esaten denarekin, ez? Autoestima. Nik uste dut importantea dela ez beti oraindik ere egiteko falta zaigunari begiratzen egotea. Jakina oraindik ere asko daukagula egiteko, herri bezala, gatazkaren ondorioak eta konpontzeko, eta bar. Etxeko lan zerrenda luzea daukagu. Baina egin dezagun beste eriketa bat. Begiratu dezagun momentu honetan non gauden eta non geunden orain dela 10 urte. Non dagoen Ipar Euskal Herria momentu honetan, non zegoen orain dela 10-15 urte. Non geunden Euskal gizarte bezala, Nafarroako gizarte bezala, orain dela 10 urte, eta nola gauden orain, ez? Ez dut konplazientea izan nahi, baina nik uste dut konstatazio bat dela herri honetan pixkanaka aurrerapen handiak egiten ari garela. Eta hori bada nik uste dut denbora luzean batzuok eta besteok egin ditugun apostu politikoen ondorioa, ez? Horrekin geratu nahi dut. Iruditzen zaidalako etorkizunerako, eta hori da nire ustez gehien bat kezkatu gergaituena, orube objektibo on eta emankorre batetaz ari garela. Bukatzen joateko, batetik, Angel laburrean Ikerrek eman ditun datu horrei buruz, gero gure esku dagoren galdeketak azkeneko berritasunak edo azaldu, eta gero bakoitzari eskatuko dizuet, eta hori bai modu laburrean, ziniko bestela demora juten nahi zaigu, ze fasetan gaude horri erantzutea. Bueno, Ikerrek esan duena segidan, iparraldetik 2 puntu atako nituzke. Honei bintzet, asko impactatu o gustatzen zaizkitenak, ez da? Bat izango litzeke, lehen aipatu da, baldintza instituzional eskasa baino batez, ez da? Baina horrek zer sorrarazi du, ez da? Eta hori da puntutako bat. Zenbateko sormen gaitasuna, ez da? Zenbat berrikuntza etorri zaizkigu iparraldetik. Eta nik nahi behintzet iritsi zaizkitenak edo nik indar pista jarri dutena bat, demoak, ez? Demoak, movimentue goatzen naiz nolako berrikuntza edo nolako indarra sortuzun bai iparralden da bai egualde. Beste kontu bat, euskoa, dirua, ez da? Hori ere ez da egualdetik etorri iparraldetik, ez da? Eta horrek bazun beste berrikuntza bat, beste sormen bat, eta gabezi hortatik behartzen zaitun, jarrera hori behartzen zaitun, ez da? Beste bat, Euskal Herria zuzenean, nola auzolanean, nola olako eredu, nolako jaialdi eredugarrie sortu duten, ez da? Adibidetako bat, ez da? Nik goatzen naiz oen dela gutxi batek esan zen. Jaialdin, etorri omezitzaien, beste zezenan, edari magiko hau Red Bulleko etorri omezitzaizkien, eta esan ez, €1000 Moldova jarriko ziela edari horrek han leku izango luke, izatekotan, ez da? Eta nola, dirua izango da segurazki behar duen netariko bat Euskarri zuzene, baina nola esan zuen ez ez. Hori itzikola beraien eredukin, eta beraien eredun zutabeiz nolako eredugarritasuna, ez da? Bestat, laborantza, ganbara, zehazka, hori nik usten dut guzti horrek politikan ere, politikoki ere islada izan dula. Eta niretzako, nire ikuspuntutik behintzen, hauteskundeak direnen ogain iparraldean, nik beste interes batekin ikusten ditut urrenguneko
euneko hainbeste zenbat udaletxetan Berrian hori da. Azaleratzen dalako, balen izkutuntzeon hori, ez da? Eta gero, bigarren puntue, transversalidadea edo zehar lerrokotasuna, ez da? Nola gai dien departamentun ingurun, eta baita ere, Ikerra izan duen bezala, pake prozesun ingurun, hemen gertatzen ez dan hori, eta guretzako ikasgai badana, sensible politiko guztitako jendea bat egitea eta elkar ulertea adostu eta elkarlan hori sustatzea, ez da? Nik uste dut bi puntu hori dira guretzako interesgarrina. Hona etorri eta esan dezuna, gure esku dago oain hasten da, pausok ematen. Oain hasten da lanen. Zeroko markaile dude oain jartzen da. Zein du gure esku dago bi urte hauetan? Bi urte hauetan gure esku dago egin balin badut da, 2-3 erronka jarri mai gainen, eta erronka horik aitzaki bezala erabili, Euskal Herrin 200 herritan, Euskal Herri guztin, gihar bat, gure esku dago taldek osatu ahal izateko. Baina benetan orain hasten da, horretarako sortu ginelako ez ginen aldarrikatzen ibiltzeko jaio baizik eta aldarrikatzetik gauzatzerako transizioen gozun determinazioa genduken herri dinamika sortu ginez da. Eta nik usten dut aurtengo Espainiako elekzioak balin badie, ez balin badie, nik usten dut Euskal Herritarrak gure fokoa jartzeko aukera izango dola hauteskundeetatik kanpo. Zergatik, ia, oen da 2 urte izango ali dute, 2 urten ondoren, 150.000 lagun izango dia urten konsultatan parte hartzeko aukera izango dutena. Debagoiena, Goierri, Dima, Ispaster, Aramaio eta Bakaiku. Hori ez da Eta larun bat ontan Hernani, aurkeztuko dute Hernaniko galdeketa. Baina eske hori da garrantzitsuna. Eta gaina irudikatzen dana da, hau ez dela bukara bat izango, hasiera bat izango dela, ez da? Zati, urrengo urtenko udaberrin, ia seguro gare, lehenbiziko guine baina handigoa izango dela. Eta 3. handigoa, ez da? Gure eskudago jarri du eskura prozesua egintzan iaz, eta jarri du gure iraungitze data. Zati, gure ustez, erabakitzeko eskubideari ere, txikle bat bezala ezintzaio zukue denboran luzatu. Gure asmoa izango litzeke, zorionez, 2 urte badatorzkigu hauteskunde gabe, eta gure asmoa izango litzeke 2019ko urrengo ziklo elektorala hasterako guk, gure eskudago aldetik, azaleratzea Euskal Herritarron erabakitzeko nahi hori. Eta hori azaleratu ahal izateko bide bat izango da herriz herri konsultan dinamika hau. Konsulta dinamika honek 2 zutabe ditu. Batetik adostea, kultura hori sortzea, eta bestaletik elkarlana sustatzea. Gure helburu izango da orduan, 3 urte hauetan izango da, ardatz hartuta ze estatus politiko nahi dugun gure herrintzako, herritarrak ardatz horren ingurun oso urruti gaude, ditugu, gure asmoa izango litzake, 3 urte hauetan ardatz horren bueltan aldik eta herritar gehienak bueltan jartzea. Interes bat sortzea herritarrengan gai honen ingurun. Implikazioa sortzea. Ondo dago baino beharrezkoa da autogobernuko komisioan 20-30 lagun horren ingurun eztabaidak izatea, eta elkarrizketak izatea, beharrezkoa. Baina nahi ezkoa da gai hori, batez ere gure etorkizun eta zai balin bakea, herritarren ahotan jartzea eta herritarrek interes eta implikazioa sortzea. Gure asmoa izango litzeke 3 urte hauetan 2019 azaleratzea, Euskal Herritarrok daukagun erabakitzeko nahia. Eta hori ez inkesta baten arabera, baizik eta indize bat ez da, hainbeste milaka pertsonak parte hartu dute 3 urte hauetan edo prozesu honetan, ez da. Asmoa izango litzeke oinarri demokratiko hori ezartzea. Hau da, erabakitzeko eskubidea esaten bali badu topagune badala, topagune real hori eratzea. Edozein norabide politiko hautatu nahi balin bada, beharrezkoa da oinarri hori ezartzea. Eta oinarri hori ezartzeko berriz diot, eta Lukek hasiera baten esan duena, eta baita ere Perrandok eta Ikerrek, bai? Konplizidadea,
zubiak eraikitzea, errezeloa gainditzea, eta azkenen gizartea saretzea. Hori izango da gure esku dauken erronka 3 urte hauetan. Iker, bukatzeko. Euskal Herria bairen faseak laburrean, Ni esango nuke, nire iritziz, Ipar Euskal Herrian ulertu zuen bezala fasea dago lehen instituzio mail hori lortzeko. Ego Euskal Herrian aipatu den bezala erabakitzeko eskubide horren erdiesteko eta ikusteke nola gauzatzen den bai Nafarroan, bai EAN, eta oroar, hor Euskal Herri osoan beste 2 momentu uste dut bizitzen egirela. Alde batetik justizia sozialaren lortzeko urratsak emaitea ere bai. Ipar Euskal Herrian borrokan ari gira bete-betean hor lan kodearen erreformaren kontra, nun langileen eskubideak murriztu nahi diren, eta beste alde batetik, eta hemen pentsatze dut ber gauza behar dela ere ikusi, zenta erabakitzeko eskubidea bai, baina baita ere jendearen egunerokoan jarri behar gira eta jartze horretan egunero platera betetzeko beharra dago. Eta azkena, ikuste dut hau ere Euskal Herri osoari begira, behingoz behar ditugula gatazkak utzitako ondorioak gainditu eta horretan nik azpimarratuko nuke, lehen bailen preso eta ieslariak etxean behar ditugula. Bai, ni ere oso motz. Hasiko nintzateke esaten, gure ustez ez gaudela fase independentista batean. Herri honetan, horretarako gehiengo sozialak behar dira, gehiengo politikoak behar dira. Hori da Katalunian momentu honetan dagoena, gehiengo sozial eta politiko independentista bat, eta zoritxarrez hori hemen oraingoz ez daukagu, eta beraz, gure ustez horretarako baldintzak lantzen eta lortzen, baldintza sozialak lantzen joan behar dugu, ez? Beraz, bide horretan zer ikusten dugu beharrezko? Guk txalotzen dugu herrietan kontsultak antolatzearen ekimen hori. Iruditzen zaigu ariketa praktiko importantea dela, herrietan egiteak lagundu dezakela, herriz herri beste maila batzuetan kapazak ez garen konplizitate mailak lortzen horrelako ekimen baten inguruan, eta azken finean erakusteko jende antolatzen denean eta jendeak erabakitzen duenean ez dela zer gertatzen. Gauza normala dela, gauza naturala dela, eta demokrazia batean gauza handietan eta txikietan ere azkenean herritarrok erabaki behar dugula. Eta beraz, guk potentzialidade handia ikusten diogu dinamika hori. Eta bigarrenik, eta bukatzeko, aurreko egunean, belodromoko ekitaldian, ez dakit jarraitu zenuten, baina Arnaldo Otegik besteak beste mezu bat botazion Podemosi, ez? Eta nik uste dut mezu horrek berdin balio duela oraindik ere Madriletik zeozer on etorri daitekela uste duten guztientzat. Eskubidea daukate horrela pentsatzeko. Ez dugu ezetz esango. Eta uste dugunez hori ez dela gertatuko, guk esaten diegu pertsona horiei guztiei eta azterketa politiko horri azken finean esaten diogu hori ez dela gertatuko, eta bigarrenik hori gertatuko denean, praktikan ikusiko dugunean ze gobernu berri eratuko den Madrilen eta zein izango den erabakitzeko eskubidearen inguruan izango duen talantea edo talante eza, ezker abertzalea behintzat beti egon den tokian egongo dela eta disponibilitate erabatekoa izango duela hemen Euskal Herrian bide propio bat antolatzeko
konpartitua, denon neurrikoa, errealista eta prisarik gabe, baina baita ere inongo pausarik gabe, gure eskubideen jabe izatea permitituko digun. Bai, bueno, telegrafikoki. Uste dut behar dugula herri indartsu bat, herri garatu bat, bai ekonomia arloan, bai kohesio sozialaren aldetik, bai kulturan eta bai politikan. Behar dugu hori indartsu izan, Fernandok zion bezala hemen Euskadi Herrian denak ez dira independentistak, ez da ere abertzaleak, baina bai gehiengo zabal bat erabakitzeko eskubidearen alde, sektore guzti horiek erakarri egin behar ditugu, horretarako beharrezkoa da gizartea mobilizatzea, gure esku dago bezalako dinamika erabat positiboa da, dinamika sozialak dinamika instituzionalekin uztartu behar dira, eta hor Katalunia baita ere ematen digu adibidea, hori oso importantea da. Erabakitzeko eskubidea konzeptualki mantendu egin behar dugu, zabaldu egin behar dugu, batez ere, ez bakarrik abertzaleak garelako esateko, baizik eta hobeto bizitzeko. Niretzat importantea da, konstituzionalistek beti jartzen gaituzten, mahai gainean jartzen gaituzten, koartada. Koartada da. Ekonomikoki ondo goaz, beraz, ondo balin bagoaz, zertarako aldatu. Eta ekonomikoki, oro har esan da, gaizki balin bagoaz, beste lehentasun batzuk badaude. Beraz, ekonomia da, enplegua da, eta utzi itzazu, atzian, horregaitik diot, koartada hori gainditu egin behar dugula, eta erabakitzeko eskubidea da baita ere hobeto bizitzeko. Uste dut, gizartearen mobilizazioa ezinbestekoa dela, eskarmentua badugu, uztargarria izan behar da instituzioen dinamikakin, eta bai, galdaketak noski bai, eta nik gehiago esango nuke, Madrilera jun beharko gara, realistak izan gaitezen, Fernando, antza udete gaina, garai batean ez, baino bain bai. Esan nahi detena da, horrek ez du besteak entzen, esan nahi det, jun behar gara alik eta indartsuen, alik eta sendoen, eta horretarako baita ere akordio minimo bat behar dugu abertzalean artean, baina behar dugu baita ere beste gauza bat, eta da gure ustetan galdaketa agintzaile bat egin eta gero. Hau da, esate baterako, Gernikako estatutua edota Gernikako estatutuaren aldaketa edo Katalunian berdin zuk egiten duzu proiektua, Madrilar juten zea, han negoziatzen duzu eta hortikan ateratzen dena zuk konsultan jartzen duzu. Bueno, guk esaten dugu eskema hori bai, baino aurretik galdaketa agintzailea beharko genuke hemen, legebiltzarrean esate baterako, asmatutako edo sortutako tekstuaren eta proiektuaren inguruan Madrilera jun aurretik. Batez ere lotzeko eta sendotzeko gizartearen arteko, gizartea eta instituzioen arteko lotura hori. Eta bai, progresiboa da, prozesua, realista, eta bukatzeko nik esako nuke, bihotza bero, burua hotz. Bueno, besterik gabe, nik uste bukatutzat emango dugula, denbora juntzaigu, baina ez da erresa hauek gobernatzea, egia esan. Lehen esan dut, azkeneko mai inguru badala, horrek ez du esan nahi iparra eta hegoa honekin bukatzen danik, ondoak izuen baino beto batzuk, asteburuan ere badira ekitaldiak, eta hemendik gonbitea luzatu, besoak zabalik hartuko dugu kanpoko oro, orduan ondo izan, mila esker, eta beste bat arte.